Eskerrik asko, Egoitz, Bizkaia ikastetxearen ateak irekitzeagatik, eta, pizka bat azaltzeko zertaz doan da zuen proiektua. Gustatuko litzaiguke jakitea, zer bultzatu zizuten halako proiektu bat martxan jartzeko? Bultzatu azkenean ikastetxeak beti berrikuntzaren aldeko apostu sendoa egiten du. Orduan ikusi genuen estatu mailan hainbat ikastetxe zeudela iPada erabiltzen klaseetan. Eta hori bultza handia eman zigun. Baita ere, gobernuak emondako ordenagailuak ezin asko erabiltzen batzuk egoera honean ez zeuden. Orduan azkenean eman genuen hori pausu hori, ezta? Eta benetan uste dut aukera egokia izan dela eta erabaki egokia izan dela. Eta zen nolako pausuak egin dituzue martxan jartzeko proiektua? Egin ditugunak izan dira aldez aurretikan hiru pausu edo hiru fase aurrenekoa, kooperatiba garenez, egin behar genuena proiektua planteatu gurasoei edo guraso elkarteari, eta baietza eman ostean, hasi ginen ikertzen zelako aukerak genuzkan merkatuan, zelako dispositiboak erabiltzeko aukera geneukan, eta zer eskaintzen ziguten saltzaileak edo. Eta eskola batzuk ikusita gero, ikusostean, erabaki genuen iPada erabiltzea. Egon ginen berbatan saltzaileekin, abertzelako eskaintza egiten ziguten, aukeratu genuen bat, eta hori izan zen aurreneko pausua. Gero, momentu horretan hasi ginen implantazio txiki bat egiten, proiektu piloto deitzen genuna, eta aukeratu genuna izan zen 2014-2015 urtean, eta gutxi batzuk aukeratu genituen, izan zirela 3 klase, 3 maila, eta hasi ginen probatzen zelako erabilera zeukan dispositiboa. Eta gero azkenengoa izan zen implantazioa, eta hortik aurrera, 5. mailatik aurrera, 9. maila arte. Erabiltzen dituzue. Eta zertaz doa proiektua? Azken finean da iPada erabiltzea klaseetan. Baina, sakontzen baduzu ez da inarraz. Azken finean guk geneukan metodologia gustatzen zitzaiguna, didaktik aldetik posik geuden, baina ikusi genuen iPadarekin algenitun egin hainbat gauza. Orduan sartu genuen, eta horretan datza proiektua. Aber zer aldugun egin, eta zeran iPada lagundu algaitun gure proiektua aurrera eramaten. Zuen balorapena zein izango litzateke eta zen nolako aurre ikuspenak edo egiten dituzue? Balorazioa uste dute positiboa dela, irakasleak esaten dute positiboa izan dela, eta ikasleak esaten dute gustora dabilela. Ikusi dugu kreatibitate handia izan dutela, motivazio aldetik gustora dabiz errabenta erabiltzen, eta irakasleok ikusi dugu lehen ezin dituen hainbat gauza egin alditugula. Igual zaila zen joatea errati proiektu bat itxera, edo telebista proiektu bat itxera, eta erramienta honetan dekogu dana. Eta datorren urteetan jarraituko dugu egiten gauza bera, eta ikertzen eta ikusten zenen aldugun hobetu gure hezkuntza proiektua eta gure metodologia. Eta oso lagungarrian ez, ikusiko ditugu aplikazioak, proiektu ezberdinak, eta jarraituko ikertzen. Mila esker Bizkaia ikastetxeren, mila esker Egoitz, eta eskerrik asko baita zuen esperientzia gurekin partekatzea. Zuri.